Hameden heriotzaren berri agertu zanean medioetan, beste kasu askotan egiten den bezala eta mena kolektiboarekin egiten den bezala deshumanizatu egin zen, hau da, gizatasunak egin jakon, eta esan ez bere izenik agertzen, eta aldez aurretik hitzak egiten ziren bere heriotzare apurret justifikatuz, ez? Eta horren hori izan zen lehenengo gauza, izan zen pertsona hildako gazte honi izena emon, izen bat ipini, eta herri mugimendu bezala duintasuna itzuli, ez? Hildako pertsona bat. Alde batetik gazte hau desagertute egoala hildagertu baino lehen, eta horren barri ez geneukan. Gero agertzen da hilda, eta lau egunetara, agertzen da medietan, hildagertu den gazte bat ala. Eta albiste bardinean, lapurretan ebilela, adintzikiko bat zala, erdi ulertzen zen, migrante edo mena ez izena horregaz ezagutzen dugun gazte bat zala. Kolektiboa ja berez oso kriminalizatuta dago jendartean, eta medioek hori elikatu dutela uste dugu, ez? Uste dugu zintzoena edo egin behar zena zen, herriko gazte bat ezagertzen den momentuet, medioetan urten egiten da, herriko gazte bat ezagertu dela, eta hil agertzen den momentuen hil dela, eta min horren barri emoten da, ez? Ez atzaki bat emon, segaitik mutiko hori aldan hil eta bi lerrotan azaldu, ez? Medioetan. Hori iruditu jakun oso bortitza, eta horri zitu ziren gure alarma danak. Bi gauza, ez? Da, gabiz komentatzen denbora guztien, alde batetik gazte hauen kriminalizazioa, bai euren azalaren koloreagatik eta bai euren jatorriagatik, ez? Eta beste alde batetik, zelan kasunetan Bizkaiko Foru Aldundiak ez dauela azalpenik eman gura, ez? Eta galdetzen ari segaetik, eta baita ere, gau horretan edo gertakizunak gozan egun horretan ze pasau zen, ez? Eta segaetik horren beste denbora gauzak agertu arte. Horrek danak gure gizartearen, jendartearen errealitate bat erantzuten dio, eta hori bebai gure ginen salatu. Bai, alde batetik handera, Bizkaiko Diputazioak medio batzuetan agertzen danagaitik, ez deukola gazte honen tutelarik, ez? Dinorie. Hori, bebai horrek harritu gintuen pilo bat. Gazte batek naiz eta papelik ezauki, naiz eta ezin demostrau 17 urte dekozala, berak baino adintxikiko bat dela eta ez dekola heldurik bere ardura hartzen duenik, Bizkaiko Diputazioak kasu honetan, edozein instituzioak, sistema demokratiko baten bere ardura hartzen dau. Eta gero-gerokoak. Gero demostrau 17 urteko zan edo adin nagusia dan, eta hartarako adekiz euren mekanismoak. Baina esatea ez dagoela bere tutelan, uste dugu guzurra handi betala, egoala, eta ez dakiz ze tramitetan egoazan papelak edo ez, baina kontzeptualki edo ez, guretzat egoan. Bizkaiko Diputazioa horretarako ere badau, ardura horrik hartzeko. Pertsona bat hilda gure herrian. Pertsona bat hilda eta ezin da ez balitz pasatu bezala egin, ez? Hau da, pertsona bat hilda eta pertsona horri norbaitek eta nolabait duintasuna eman behar dutxo, ez? Kasu honetan, gu tine gara porteto inordeko, baina gure dugu alik eta jende egin batzea segaitik. Ez dugulako gure olako egoerak normaltzat hartzea, ez da posible gure herrian pertsona bat hiltzea eta danak lasai eta ez gertatuko ez balitz ezala egitea. Irakurketa da, bere bizitza osoan eta, bizitza osoan, migrante danetik eta mena izenpe horretan ezagutzen dugunetik, hotz bako bat izan dana, ez? Balio bako bizitza bat ala, galdu aldana, ez? Eta ez dala ezer pasetan. Eta horregaz batera, bere lagunei egoera bardintzuan egon aldiren gazte guzti horri bai, babesa motea eta esatea eurekaz gauzela eta gure berotasuna sentidutea eta gu eurekaz batera borroka bardinean gauzela, euren bizitzak balio dutela eta euren ahotsari bosgoraiu bat ipini gure dotzi egula.